Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur hidroxidoak formulatzen eta izendatzen ikasiko dugu. Hidroxidoak elementu metaliko baten eta hidroxido ioiaren arteko kombinazioak dira. Non hidroxido ioia -1 oksidazio zenbakiarekin diharduen eta oxigeno eta hidrogenoaz eratuta dagoen. Hidroxido ioiak oksidazio zenbaki negatiboa daukanez, formulan eskuinean kokatuko da, eta honen aurrean gure elementu metalikoa. Nomenklaturari dagokionez, kasu honetan, nomenklatura sistematikoa eta estok nomenklatura erabiltzen dira konposatu hauek izendatzeko. Gogoratu aurreko bideo batzuetan ikusi dugula, nomenklatura sistematikoan gure konposatuaren azpiindizeei edo oksidazio, edo elementuen oksidazio zenbakiei dagozkien aurrizkiak erabiltzen direla, eta gero, kasu honetan, hidroxido ioiaren kombinazioak direnez, hidroxido hitza gehituko da. Beraz, lehenengo kasuan, sodio eta hidroxido ioi bakarra daukagunez, sodio hidroxidoa izango da. Sodio. Vale. Gero, magnesio eta bi hidroxido ioi ditugunez, magnesio dihidroxidoa. Berun lau hidroxido, beraz berun tetrahidroxidoa. Eta azkenik urrea daukagu eta 3 hidroxido ioi. Beraz, urre trihidroxidoa. Vale. Estok nomenklaturari dagokionez, kasu honetan gure elementu metalikoaren oksidazio zenbakia parentesi artean eta zenbaki erromatarrez idatziko dugu, baldin eta honek oksidazio zenbaki bat baino gehiago baditu. Ikus dezagun. Sodioaren kasuan, honek oksidazio zenbaki bakarra dauka, beraz ez dugu ezer jarri behar parentesi artean, eta sodio hidroxidoa izango da. Vale. Urrengo kasuan, magnesioak ere oksidazio zenbaki bakarra dauka, beraz, magnesio hidroxidoa izango da. Berunaren kasuan orain bai, bi oksidazio zenbaki ditu, 2 eta 4, eta kasu honetan 4 zenbakiarekin dihardu. Beraz, berun 4 hidroxidoa izango da. Eta azkenik urrea daukagu, eta urreak ere bi oksidazio zenbaki ditu, kasu honetan 3arekin dihardu, eta ondorioz urre 3 hidroxidoa izango da. Eta hau izan da guztia, baina dena den zuek etxean praktikatu ahal izateko, bideo honen deskribapenean zenbait adibide utziko dizkizuegu. Eta gogoratu, jarraitu jakindun, sare sozialetan zein web orrialdean.